denona da logoa, jaiotzetik handi egin arte. Eta kolore bakoitzak bere esanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun uara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzki-izpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. DHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako Herri Eskola. Eskerrik asko. Zumaiako Herri Eskola, Euskal Eskola Publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. Gaurtik gerora hazten etorkizuneko ametsak egiten ditugu. Zumaiako Herri Eskola. Denok egiten dugu. Denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Zena bagina, ikastolen azpian, herriak erenean. Atzo joan zirelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz, herri eskolara. Orain ez alegoke, euskara lizean, bere garaian niño, siniztu ezera.
joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Nola itsasoraino menditik ibaia, herri eskolaraino heldu dut maia. Berdin du jatorria, berdin kolorea, guztiok gera zelaik bere kolorea. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, Ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Gure herri eskolan etxekoa zara, denok egiten dugun denon etxea da. Lan askoren frutua, herria euskera, iturri zaharraren urberria zera. Agera bihurtu da, lehen zena bagina, ikastolen azpian, herriak ereñan. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Orain ez alegoke euskara lizean, bere garaia niño siniztu ezean. Atzo pentsatu arren ezin zitekela, Zumaia badakigu euskara garela. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Mediku kirolari eta kazetari, ingeniari youtuber ala bertsolari, irakasle albaitari, surflari idazle, gutako bakoitza zain denok irabazle. Atzo joan zinelako, bihar joango gara, ta gaur ere bagoaz herri eskolara. Nola itsasoraino menditik ibaia, herri eskolaraino heldu dut maia. Berdin du jatorria, berdin kolorea, guztiok gera zelaik
7.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira irrati saioa. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira irrati saioa. Argi eta garbi entzun, iren buruan ezaten diren goza guztiak entzun. Ikusi eta ikasi, ez ezan gero ikiz aukerarik ez duzula izan. Heldu, ondo heldu, ez galdu bidean, inoiz berriz ez duzun edukiko goizak. Ikusi eta ikasi, eta ondo entzun. Ikusi eta ikasi, eta ondo entzun. Hobeto heldu. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira irrati saioa. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira irrati saioa. ¡Órale, Matilda! ¡Ay, Matilda! Otra de Jiménez se rían, esta otra en duda, sobre quién y con no, cero vas a enfermar. ¡Ay, Matilda! Te rotira, bonita en mi altera, en el día de barrua, arquito no buena. ¡Ay, Matilda! ¡Ay, Matilda! Kaixo Zumaiarrak, zer modu zaudete? Berriro ere hemen zuekin gu gaude. Atsegin handia da guretzat gaur ere. Hementxe egotea zuekin jotake. Esaten eben diru, mordo zeunkela gorderik auskalo non daukazun zuloa. Beti berdin jantzirik eta zigarrokina ez
baina Kaixo, egunon, gu elatxelau de gelako Luka, Magi, Alicia, Walid, Raquel, Iraia, Eki, Ilargi, Enaitz eta Ekaitz gara. Eta hemen gaitu zue astero bezala iskira miskirratza joskintzeko prest. Herri eskolako ikasleok prestatzen dugun saio hau asteartero 107.9 frekuentzian eskaintzen dugu Zumaiar guztientzako. Goizeko 10 eta 10. Gaurko saioa eguraldiari buruzko informazioa ematen hasiko dugu. Ondoren, urolako trenari buruz arituko gara. Jarraian, ebaluazio honetan lantzen ari garen munduko ekosistemei buruzko informazioa emango dizuegu. Aste honetan urteak betetzen dituzten ikasle eta irakasle zorionduko ditugu. Eta azkenik, gaurko irratzaioko galderak egiteaz gain, joan zen asteko irabazleen berri ere emango dizuegu. Gaurko irratsaioa zuei une atsegin bat eskaintzeko asmoz prestatu dugu. Espero dugu zuentzat interesgarria eta divertigarria izatea. Eta gurekin tarte polit bat pasatzea. Aste goaz! 3, 2, 1, aurrera! Goizetan egunon eta gauetan gabon, Ilargiko lehioan Nobita eta Doraemon. Zer pozik bizi diren, amets batetik bestera, beren lagun eta dizkidekin batera. Zatu kosmikoa, magoa ere bada, bai, egia da hori. Gora eta gora beti, Doraemon. Orain, gaurko eguraldiaren eta itsasoaren egoeraren berri emango dizuegu. Gaurkoan eguraldi lasai eta lehorra espero da. Tarteka hodeiak nagusituko dira, haize ahula izango da eta euria egiteko aukera oso txikia dago. Beraz, egun atsegina izango da kalera ateratzeko. Temperatura maksimoak 23-24 gradu ingurura iritsiko dira eta minimoak 10 gradu inguruan geratuko dira. Itsasoari dagokionez, kostaldean itsaso kiskurra eta apur bat mugitua espero da. Olatuak metroa ingurukoak izan daitezkelarik. Haize ahula izango denez, nabigatzeko eta hondartzara gerturatzeko baldintza nahiko onak izango dira. Ilunak ekaitzen egunak ezagutu ditugu biok batera, emaidazu ordeta duzun eskua, jada osto lehorrak erori dira. Emaidazu ordeta duzun eskua, orain ere izango nauzu ondoan. Konkistatuko ditugu bihotzak batera, arrosa batekin, kasionatuko ditugu zauriak gauean gure Zutan euria beharrezkoa da, behin betiko garbitzeko zauriak. Une batzutan harima ustu behar da, eraikitzeko bizitza berriak. Ta uraina da gure aukera onena, atera bitxuki total txatoidera. Ta uraina da gure aukera onena, dantzatu dezagun gau osoa batera. Emaidazu gordeta duzun eskua, jada osto lehorrak erori dira. Emaidazu ordeta duzun eskua, orain ere izango nauzu ondoan. Konkistatuko ditugu bihotzak batera, arrosa batekin, kasionatuko ditugu zauriak gauean gure kantonekin. Atzeran gelditu dira malko guztiak, gure konkista iritsi da. Apirilaren 30ean laugarren mailako ikasleak Azpeitira joango gara, Euskal Trenbide Museora bisitatzera. Ondoren trenez Lasaora joango gara. Oso esperientzi polita izate espero dugu. Baina bala dakizue Urolako tren zaharrak existitu zela, tren horrek Zumarraga eta Zumaia lortze zituen. Bai, 1926an inauguratu zen, eta oso berezia izan zen, estatuko lehen tren elektrikoetako bat izan zelako. Eta nondik pasatzen zen tren hori?
Urola haranean zehar ibiltzen zen eta hainbat herritan gelditzen zen, Azkoitian, Azpeitian, Zestoan. Garai hartan oso garrantzitsua zen. Jendea eta salgaia garaiatzeko erabiltzen zelako. Eta zer gertatu zitzaion trenari? Denborarekin autoak nagusitu ziren eta trenaren erabilera gutxitu egin zen. Azkenean 1986an linea itxi egin zuten. Gaur egun ordea tren horren historia ez da galdu eta Euskal Trenbidearen museoan tren zaharrak eta historia ezagutzeko aukera dago. Hau da tristura eta pena, hau da tristura eta pena, indaurolako trena, ostu digute haren trikitraka eta sirena. Trikitraka eta sirena, hau da tristura eta pena. Hau, paranda kanta! Laugarren mailan, ebaluazio honetan munduko ekosistema lantzen ari gara. Baina zer da ekosistema bat? Ekosistema bat leku bateko izaki bizidunek, landarek eta animaliek eta inguruneak osatzen duten multzoa da. Munduan ekosistema mota asko daude, adibidez, sabanak, basoak, basamortuak, ozeanoak edo sabanak. Kontatuko aldiguzue pixka bat gehiago? Bai, adibidez, oian tropikalak oso beroak eta ezeak dira eta bertan animalia eta landari asko bizi dira bertan. Basamortuetan aldiz, euri oso gutxi egiten du eta animaliek baldintza gogorretara egokitu behar izaten dute. Eta ze gertatzen da ozeanoetan? Ozeanoak oso handiak eta handiak dira eta bertan arrainak, baleak eta beste izaki asko bizi dira. Baina ekosistemak arriskuan daude kutsadura eta klima aldaketagatik. Guk eguneroko bizitzan gauza txikiak egin ditzakegu egoera hori hobetzeko. Ura xahutu, zaborra birziklatu eta natura errespetatu adibidez. Horrela gure planeta zaintzen lagunduko dugu. Gogoratu, ekosistemak zaintzea guztion ardura da. Belarretan marrazten, musu bat larrunen, garagardo bat zerura eroritakoen omenez. Herri txikietako festetan, esnatuko bagina bihar, dantzatuko genuke plazetan, sekula santan ez bezala. Eta kantu bakoitzean utziko genuke eztarria, azkenengoa bailitzan edota denetan lehenengoa. Gu zorionekoak, gordetako ametxen kutsa irekiak, zeinen ederra izango den eguzkizpiak zure itzala belarretan marrazten, musu bat larrunen, garagardo bat zerura eroritakoen omenez. Ilo bakamona ezagutzean aitz bat joko da. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean zorionak da musika. Urte betetzen txanda iritsi da. Gaur, 5B gelako Eki Izagirrek 11 urte beteko ditu eta 6C gelako Enaiz Bizentek 12 urte beteko ditu.
Apirilaren 29an zeide gelako Mari Jimenezek 12 urte beteko ditu. Maiatzaren batean 3 gelako Aiert Lazkanok 9 urte beteko ditu. 5 gelako Alex Ruizek 11 urte beteko ditu eta 6 gelako Lier Zerratok 12 urte beteko ditu. Eta azkenik maiatzaren 4ean 3 gelako Luka Aranok 9 urte beteko ditu eta 4 gelako Ekai Leonek 10 urte beteko ditu. Zorionak guztioi! Sebideak zurion zuzera Bozak txoratzen gatoz gure gaur zure etxera Maitasun loreak zuretzako ekatzera Txori, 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 Denok itxaroten zenuten momentura heldu gara. Joan den asteko galderen irabazleak zein diren jakinaraziko dizuegu eta segidan, gaurko irratzaioko galderak egingo dizkizuegu. Pasaden asteko irabazleak hau suertatu dira. LH4A gelako Leire Bernedo eta LH5A gelako Ibai Aldai. Zorionak bitioi! Erne deno galdera nurea iritsi da eta. Hau da 3. eta 4. mailakoentzat galdera. Zein bi herri lotzen zituen Urolako trenak? Berriz errepikatuko dugu galdera. Zein bi herri lotzen zituen Urolako trenak? Hau da 5. eta 6. mailakoentzat galdera. Zenbat ekosistema desberdin aipatu ditugu irratsaioan zehar, zein dira? Berriz errepikatuko dugu galdera. Zenbat ekosistema desberdin aipatu ditugu irratsaioan zehar, zein dira? Erantzunak irratsaioa bukatu ondoren 4 gelara ekarri behar dituzue. Beno, iritsi da agurtzeko ordua. Irratsaioa zuen gustokoa izango zelakoen datorren astera arte agurtzen zaituegu. Mila esker guztioi. Hau izan da 4D taldekoek prestatu dugun saioa. Datorren astean 3A taldekoen txanda izango da. Gogoratu, iskira miskira irratsaioan 107.9 frekuentzian izango dela asteartero goizeko 10 eta 10. Ondo izan eta beto bizi agur!
sentitu